Ese nu galdu. Oso ondo ingena. A ver, las topardoa bai edo bai? ¿Qué es las topas? Nik uste las topardoa mugitzen. Iraziko gula las topardoa. Begira, aukeratu zuek. Venga, zuek pentsatu. Las topardoa eta eskalada. Eta ezin da... Aukeratu behar dezute. A, B, edo D. Nik gauzat, eskalada... Inunda las topardoa. Zuriñek eratu eta nada txunga. Nik mosaiko... No, nik ez detena. A ver, eskalada, con este pilla bat denbora kentzen el arnés y eso. Eta la de mosaikoa ni berri ikusketatuko. Vale, venga, va. Eurezu lehenengoa. Ze ondo, juhu, aldaketa! Opa, pasa ya lo so! Ai. Atzera. Beste irazi du. Ikustear dago. Bai jauna.
gero ibili, alde batean da bestea, Bai,